Egun guztioi. Nire izena Gaxek Abrezan da, Algortako naiz eta hemen Algortan Global Tribune daukagu. Gaurko errutina jarraitzeko aulki bat behar izango dugu. Lehenengo ariketa egiteko eskuak herrian jarriko ditugu eta aulkia zapalduko dugu, astiro jaitsi. Igo eta jaitsi. Igotzerakoan aldaka eskulunkatzen saiatu behar zara. Horretarako lurrean jarrita daukasun hanka fuerte mantendu eta sabelaldea aktibatuta. Gehien bat, sabelaldeko muskulu zeilarra eta zeharkako muskulua alboetara bultzatu nahi izango bazenu bezala. Ariketa hau bukatuta, hanka igoko dugu eta kanpokaldera eraman. Hanka igo eta kanpokaldera eraman. Hanka igo eta kanpokaldera eraman. 8 errepikapen hanka batekin, 8 beste hankarekin. Sentadillara jaitsiko gara. Aulkia ukitu eta fuerte zutundu. Pelaunak lerrokatuta mantendu eta hauek barrura eramaten saiestu. Lurra bultzatu igotzerakoan. 10 edo 12 egingo ditugu. Aulkia ikutu eta zutundu. Saiatu bularraz jaisten, ipur masaila baizik. Jarraitzeko, aulkia kenduko dugu eta lurrean kokatuko gara. Hanka bat aurrean jarriko dugu belaun aldakarekin lerrokatuta daukagula eta arnasa botatzerakoan pelbis aurrera eramango dugu. Orpoa zorutik aldentzea saiestu behar duzu. Gertatzekotan, oin aurrera eraman beharko duzu. 6 arnasaldi egingo ditugu. Arnasa botatzen dugun bakoitzean jaisten. Bularra zabaldu eta beti aurrera begira. Ondoren hanka saldatuko dugu eta berdin errepikatuko dugu. Hori bukatzerakoan, buruan jarriko ditugu eskuak elkarri lotuta eta bularra zabalduko dugu. Arnasa hartu eta botatzerakoan enborra biratu, atzean daukasun hankaren aldera begira. Astiro bueltatu eta arnasa botatzerakoan biratu, suabe, behartu barik. Saiatu kondoa ez arratzen eta zabaldu bularra. Astiro bueltatu eta biratu. Amaitzeko hanka saldatu eta kontrako aldera biratuko du. 6 errepikapen hanka bakoitzeko. 4 hankan jarriko gara eta katua egingo dugu. Ipurdia izkutatzen, sabaia bultzatzen eta atzera jaitziko gara. Astiro itzuli bizkarra borobilduta eta bizkarrezurra luzatu. 6 errepikapen egingo ditugu. Bukatzeko, ariketa berdin egingo dugu. Baina pisu guztia alde batera eraman da. Ezkerreko aldera, ezkerreko gorpora. Bizkarra borobilduta itzuli eta katua egiten duzun bitartean, pisu guztia kontrako aldera eraman. Kasu honetan eskumako aldera. Pisu guztia eskumako aldera. Eskuak ez ditugu dauden lekutik mugitu behar. Beti kokapen berdinean. Amaitzeko, astiro jaitsiko gara, kopeta lurrean jarri eta besoak lasaitu. Espero dut zuen gustokoa izatea.